bueno, kaixo denoi. Nire aste nagusiko valorazioa egiten hasiko naiz, eta bueno, esan nahi dute oso aste intensoa izaten ari dela, lan pixkatin deu, parranda pixka gehiago ere, eta bueno, ere bazindez burutik endu, ba, gertatu irane eraso sexista eta matxista horiek, ez, ba, gure gizartaren lakra bat bihurtu direnak, eta bueno, ba, denon lanketaren parte izan behar dunak, ba, egoera honi buelta matea, eta benetan ba, boterea bando zaldatzea, eta gu jistea, ez, karrortetik. Eta baina hau esan da, eta ez du gabe noski, astea pixka komentatzea aldea, ba, bari, abordatzeakin tope bilirinan, sardina raiare bai kristana izan zan, Mozorro festa eta purpurina eta historiak. Gure kofradiak ebai, Bazkauria eta Bingo aldeu ekitaldiak egin zitun, ekitaldiak ekintzak egin zitun, oso ondo atazianak eta oso ondo pasa genunak, eta liatu beha larun batea. Eta, bueno, nekatuta gaude, baina, bueno, azkeneko trakagatzen da, eta urtero bezala, ba, etorre gara, atretzoa erostera, irrikitaldirako. Irrikitaldia, dalako guretzako, gure koarriaren zat, eta gure inguruko entzat behintzat, ba, ez dakit, festa ikonena, edo kintza ikonena, astean zehar egindako ardura eta lan guzti horiek bukatuta, ba, disfrutatzeko eguna, satira gogor bat egiteko gizartean gertatzen diren ba, gauza ezberdinei, eta hori, ba, jaiak ba, ikuspegi politiko batetik egin behar direnez, ba, aldarrikatzeko gure espazio hori, eta humoretik beti, baina gure aldarrikapenak egiten, eta gure aldarrikatzen. Eta hoxe, aste nagusi oso intensoa izan dela esan dut, baina errepikatze, baina, bueno, bihar azkeneko eguna, azkeneko txampa, eta mentxe, gode, atretzatza hori jatzen. Ta, ala, gerarte.